Berea, egun da malo garen hartuko den dio, udal horrekontuak lurzoru ondarerako izendapena, hau da, partida ekonomiko bat, izan behar dutela. Izendapena gozien izango da horrekontuen diru sarreren, lehenengo eta begaren kapituloren, bien artean, eguneko amarra baino gutxiago izan. Gure azterketaren ondoren, bi kapituloen gehiketa, gehiketaren eguneko amarra sortziren mila horrekoa da, baina ez dugu horrelakorik, inondik inera aurkitu horrekontuen proposamenean. Partida honetako diruak lurzoru publikoa erosteko eta babes ofizialeko etxebizitza egiteko erabiltzen den dira, eta ondorioz, interes sozial handia dutate. Honen bestez, gai hau zorrozki aztertuko dugu eta dituen implikazioak hausnartu. Jakin gura dugu, gobernu talde honek, nola beteko duen lurzoru legeak behartzen duen manera.